Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Alde batetik, Germán Pérez Heredia, aurrera. Estefania Etxebeste, Arruti eta Fernández, Sorando eta Pikabea, Zelai hirugarrena eta Anxorregi, Pikabea eta Osinalde, Michelena eta Zerosei, Oiarbide eta Urrutia, Vicente eta Etxebeste bigarrena, Txikia laugarrena eta Iuri bigarrena, Larrañaga eta Rodaño. Hemen dugu kirolari guzi, lerrotakoan, Iuri Zoragarria, Ramon Natasa, atzetikan begira, kirolari guziri, paretatekan, hogeita bigarren, Ramon Natasa sariako dena prez. Aprovechan, orkazia beteratzeko, orkazki zorgarria, helburuak, kirolariak, Venga, echar la zaparra.
Bosgarrena, Patxamote bat, eman. Hirurogeita hamabost esku bakoitzak. Seigarrena. Denez, Espainiara eskatzen dugunetan. Bekasetzen txalati bat. Venga, chaval.
Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita berriro du. Hogeita zortzi. Azkeneko hogei segundo. Berrogeita bost kontrako bost enbor egindako lana.
Eta eskerrik
Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
berrogeita hemeretzi atxalekin nola ez ditugu joatenak pasillo zaragarrietan hau bezake eta zorionak bai Esteferi, bai Lautaren guztiari Zurginako jokorrako eta gorkoa ganadora Esteferi Gutierrez. Gaurko egun bereziretan nola ez dituko joatunak ematike Zurginako jokorretan agurre batera merezitako besarka da. Bastante que bueno, nik uste ja dena prest dagoela. Zortzi plaza guazen aurrera berrogeita hemeretzi atxaldekin eta Euskal Herriko rekord berri horrekin Estefani Etxebeste txakaldi bat! Estefi harria bizkarren hartuta joan zen da ilun aldera joan denakin. Berrogeita hemeretzi atxaldeko Euskal Herriko rekord berri horrekin guazen aurrera
puesto Nerea Arroti eta Oiana Fernández. Txalote bat. Ameka minutu eta 48 segundoko denborarekin. Un tiempo de 11 minutos y 48 segundos. Tercer puesto Nerea Arroti y Oiana Fernández. Bigarren postu Nerea Sorondo eta Daiene Pikabea. Ameka minutu eta 14 segundorekin. Segundo puesto con 11 minutos y 14 segundos Nerea Sorondo y Daiene Pikabea. Eta 2025ko emakumezkoen Ramon Latasa sareko emakumezkoen txapeldunak Carmele Gizasola eta Uxue Antxorregi 10 minutu eta 28 segundo. Campeonas desde 2025 Carmele Gizasola y Uxue Antxorregi. Eta batzen gazten 8. Ramon Latasa sari honetan, 3. postuan 11 minutu eta 52 segundorekin con un tiempo de 11.52, Oier Michalena eta Beñat Xerose. Txalote bat. Bigarren postu Bigarren postun 11 minutu esakorekin Igoin Pikabea eta Unai Etxeberria. Txalote bat. 11-0-0. Eta guazen gazten Ramon Latasa, 8. Ramon Latasa sariko txapeldunak 10 minutu eta 24 segundorekin Aritz Goiarbide eta Julen Urrutia. Eta guazen 2002an hasi zen Ramon Latasa sari horretan, eta orain 2025an gaude. 3. postun Eneko Otaño Mikel Arriaga 28 minutu eta 3 segundorekin 3. postu horretan. Hortxe ju, Eneko eta Mikel. Bigarren postu horretan 27 minutu eta 19 segundo con un tiempo de 27-19 Julen Alberti Txekia laugarrena eta Odei Ezpeleta Biurri. Gero, kirolari guztien argazkia elkarrekin aterako da. Eta bueno, horren bezala, 2002an Nazabal eta Arrospide txapeldu izan ziren. Eta 2025an 25 minutu eta 48 segundorekin Iker Vicente eta Arkaitz Etxebeste. Ramon
latasa sariko txapelduna. Iker Vicente eta Arkaitz Etxebeste. Hortzen diogu Ramon Latasa begiradakin goitik bera behira kirolari guztiri, oain eskatu bat dugu denari kirolari guztik elkartzia argazki ateratzeko. Eta gogaratu bat dugu atxaldeko iruta azkeneko hilabete honetan istripe tiki bat izango zuen, baina mentxe dago hor sentxugu denak elkarrekin argazki zoragarria eta berriz ere lan talde osoari egurra prestatzen epailea mila esker etorri zarete jende guztiari. Hemen emanen dugu bukatzetan, eta bihar hobetu master txapelketako pilota partidizaren dugula, atxaldeko bostanetan Agirre eta Eskuza, Senar eta Gaskue. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Aian Wore, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oin lurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.